Gaur egun lehiatzerako momentuan ez baduzu lehen bezala gozatzen edo entrenamenduetan dituzun sentsazio horiek ez badituzu lehiatzerako garaian sentitzen, gaur egun zure 100% ematen ari ez zarelako da. Zeren eta ez dago gozamenik, ez dago disfruterik barne satisfaziorik gabe. Eta ez dago barne satisfaziorik nik nire 100% erakutsi gabe. Eta zure helburua benetan etxera gustora joatea, etxera barne satisfazio batekin joatea baldin bada, galduelo irabazi eta noski beti nahiako dugu irabazi, baina helburu nagusia etxera buruarekin lasai eta barne satisfazio batekin joate baldin bada zure 100% eman duzulako, mesedez entzuidazu bideo hau interesatzen zaizu eta. Zeren eta zu entrenamentuetan edo lehiaketen aurreko beroketetan lasai sentitzen bazara, ondo sentitzen bazara, konektatuta, baina lehiaketa hasten den momentuan urduritasunak sentitzen badituzu, gehiagizko pentsamendua edo blokeo sentsazio bat baldin badaukazu, inoiz ezingo duzu zure 100% erakutsi. Eta zuk zareraren erdia erakusten baduzu, impotentzia handiaz nabarituko duzu, zeren eta barruan sentituko duzu, baduzula bertsio hobeago bat, bazarela gehiago erakusteko gai, baina ez duzula erakutsi. Eta haserre horrek jarrera txarrak hartzera emango zaitu, bai zure buruarekiko gaizkitzekin da, eta baita inguruarekiko ere. Eta zuri begira daudenak eta maite zaituztenek asko sufrituko dute, zu jarrera txarrak hartzen ikusita. Batetikan badakitelako zu bazarela gehiagorako gai. Bestetik seguraski etxean hitz egindakoari kasurik ez duzulako egin. Eta horrek amorru impotentzia handia sentiarazten du, eta baita pena ere, lagundu nahia eta ezina. Eta nik ingurugiro hori sortzen badut, sufrimenduzko ingurugiro bat lehiaketagatik, gero eta gogo gutxiago izango dut lehiatzera joateko, gero eta gogo gutxiago izango dut entrenatzera joateko, gero eta motivazio gutxiago. Eta nik entrenatzeko motivaziorik ez baldin badut, eta ez banaiz joaten edo gutxiago entrenatzen badut, nire maila jaisten doa, eta nire maila jaisten joan da, gero eta probableagoa da emaitza txarrak sortzea. Eta emaitza txar horrekin gero eta urduritasun eta blokeo gehiago. Azkenean, lehen gozatzen zenuen kirol hori, disfrutatzen zenuena, gozamen iturri zen kirola, eta lehia, gaur egun motxila bat bilakatu zait. Eta horrek ematen dit gogoa, lehiatzetik uzteko. Baina benetan, kirola ez da aldatu, kirola bere izaten jarraitzen du. Aldatu dena zure interpretazioa da, nola sentitzen zenuen lehen, eta nola sentitzen duzun gaur egun lehia. Eta denak ez dira berri txarrak, berri ona da, identitate berria sortzeko momentua iritsi zaizula. Zure bertsio hobeago bat sortzeko momentua iritsi da. Zer eta barnean sentitzen baduzu, berez bazarela gehiagorako gai, identitate berria hitz egiten ari zaizu, esaten ari zaizuna da, joka dezakegu horien kontra profesional bilakatu gaitezke, eta zergatik ari zaizu hori esaten? Ba entrenamentuetan ikusi durako zuk zure maila igo duzula, eta hori berri ona da. Baina oraindik identitate zarrari lotua jarraitzen baduzu, identitate zarra esaten ari zaizuna da, oraindik ez zarela gai, ez zaudela prestatua. Eta desajuste honek sortzen dizu zuri presioa, blokeo sentsazioa eta zure 100% ez ematea eta zure buruarengan ez sinistea. Baina identitate berria igotzen dugunean espektatibetara hasiko zara zure 100% ematen eta gehiago sinisten zure buruarengan. Beraz, bi aukera dituzu, edo identitate zarrarekin jarraitu, edo identitate berri bat sortu. Zeren eta identitate zarrarekin jarraitzen baldin baduzu, eta ustez lehiatzera zu baina aurkari hobego baten aurka baldin bazoaz, identitate zarrak esango dizu, gaur ez dakagu ezer galtzeko. Eta horrek, lasaiago jokatzera eta seguraski zure maila igotzera eramango zaitu. Baina galtzera zoazenez, seguraski galdu egingo duzu. Eta etxera bidean ez duzu barne satisfazio oso bat sentituko, zeren eta naiz eta zurea eman duzun, galduta zoaz etxera. Eta uste zu baina aurkari txarrago baten aurka jokatzera zoazenean, identitate zarrak nerviosismoa eta blokeo sentsazio emango dizu, zeren eta gaur ezin dugu galdu. Eta horrek ez dizu utziko zure 100% ematen, eta agian hala eta guztiz ere irabazi egingo dizu. Baina etxera berdin ez zuaz barne satisfazio oso batekin, zeren naiz eta irabazi ez duzu zure bertsiorik eman. Baina identitate berria sortzen badugu, ez duzu inor ikusiko zu baino askoz ere hobea, parekoa edo bentsat irabazteko posibilitateak ikusiko dituzu. Eta horrek motivazio handia ematen du eta zure 100% emango duzu. Gero agian irabaziko duzu, ala ez, baina etxera zure 100% emanda joango zara. Eta identitate berri honek aurkari ustez txarregoen aurka jokatzerakoan, lasai jokatzen utziko dizu, badakidelako hobea zarela eta disfrute horretatikan ziur aski joango zara ondo jokatuta eta gainera partidua irabazita. Zen eta identitate zarraren eta berriaren arteko aldaketa handiena da,
zaharrak akatsa, faioa edo partidua galtzea zerbait txarra bezala ikusten duela, eta horrek txikiagoa sentiarazten dizu, eta ez duenez txikiagoa sentituarazen nahi, gero eta perfekzionistagoa, gero eta autoexigenteagoa bilakatzen zaizu ez galtzeko eta ez faiatzeko, eta kontrol horrek blokeo handia sentiarazten dizu. Aldiz, identitate berriarentzat faioa, akatsa edo galtzea, informazio iturri bada, gu gure bertsua gero eta hobeagoa bilakatu dezagun. Eta identitate berri bat sortzeko ez du funtzionatzen nire bideo hauek ikusteak bakarrik, ez du funtzionatzen elkarrizketak entzutea edota liburuak irakurtzeak. Funtzionatzen duena da 3 pausu hauek egitea. Lehenengo pausua, autoezagutza, ezagutu ezagun, zeintzuk diren nire identitate zaharrak, askatu behar dituen beldurrak eta sinismen limitagarriak. Bigarren pausua, ezagutu ezagun, identitate berriak eduki behar dituen balore berriak. Hau da, nire etorkizuneko bertsio hobea autu horrek. Zer sinistu behar du akatsaren inguruan, zer sinistu behar du besteen iritziaren inguruan. Eta hori dena oso garbi ikusten dugunean, integratu ezagun guregan, modu automatiko batean, pentsamentu onak izateko, ongi pentsatzeko, eta hortik gu lasai sentitzeko, eta disfrutatu izateko. Lasai sentituta eta jokuan disfrutatuta, emango baitugu gure errendimendurik onena, eta gero eta emaitza hobeak iritsiko zaizkigu, eta gure identitate hori gero eta indartsuagoa sortuko dugu. Beraz, lehiaketa momentuan zure uneko una erakusten hasi nahi baduzu, edo entrenamenduetan dituzun sentsazio on horiekin lehiatzen ikasi nahi baduzu, sortu dezagun identitate berri bat, eta bide horretan laguntzen nahi baduzu lagunduko zaitut. Baina mesedez, ez itxaron kirola sufrimendu iturri bat bilakatu arte, zeren kirola ez dago sufritzeko egina, fisikoki agian bai, baina ez mentalki eta emozionalki, eta gutxiago inguruari ere sufriarazteko. Eta badago irtenbidea, identitate berri bat sortzea. Goazen!